Urtero, ohikoa den bezala eta 2 urte aratuzte gabe egon ostean, 2022 garren urte honetan aratuzteak heldu dira mundakara. Tradizioak agintzen duen bezala, inauterietako domekak oso garrantzitsuak dira mundakarentzako eta herri honen herritarrentzako.
Izan ere, egun horretan herritarrak mozorroekin irtetzen dira kalera eta goizetan atorrak ospatzen dituzte. Arratsaldez, aldiz, mundakako lamiak ateratzen dira dantza egitera. Ikusi daitekenez, bibotearekin eta ohikoa den jantziarekin atera dira atorrak aurten, batzuek ukelelea joz, beste batzuek akordeoia, eta beste zeinbait instrumentu egon dira presente. Musikaz gozatzeko eguna izan da, eta 2022 urte honetan ere, hala izan dela ikusi da. Mundakako kale guztietatik ibili dira abesten herritarren eguna alaituz. Zuzendariak erritmoa eraman du bere bibote, kapela luze eta traje beltzarekin. Hauek dira abestu dituzten kantak.
arratsaldetan berriz, urtero ohikoa den bezala, Mundakako lamiak egon dira 2022. Urte honetan ere. Herriko eta inguruko emakumeak Mundakako kaletatik dantzatzen joan dira erritmo hau jarraituz. Ikusi daitekenez, urtero bezala urpegian margostu dute, zuriz eta beltzez, eta gonadun jantziarekin dantzatu dute, helduek zein neska gazteek. Zuzendari bat egon da, zuriz jantzita, eta berari jarraitu zaio bidea.
Beraz, Atorrak eta Lamiak heldu dira beste behin mundakara eta 2022. Urte honetan, behingoz, inauteriak ospatu dira pandemiaren arazoa alde batera utziz.